Taulak eta grafikoak. Orain ikusiko duguna izango da erlazioa taulak eta grafikoen artean. Aurrian ere aurreko bideoan zerbait ikusi dugu. Honako bideo honetan pixka bat sakondu ingo dugu. Taula bat eman da, nola atera grafikoa eta alderantziz, hau da grafikoa ezagututa taula atera. Lehenbiziko adibidean taula batetik abiatuko gea eta grafikoa irudikatuko dugu. Hau da, edukiko dugu taula bat, taulan noski aldagai askea eta menpeko aldagaia jarriko ditugu. Kasu hontan, aldagai askea izango da adina, persona baten adina, urtetan, eta menpeko aldagaia altuera. Zenbat neurtzen duen? Altuera metrotan. Balio batzu jarriko ditugu, eman dezagun. Jaiotzen danean, neurtzen duela 0,5 metro, 50 zentimetro, 5 urte pasatzen direnean 1,1, 10 urtekin 1,4 metro neurtzen du, 15 urtekin 1,7 eta 20 urtekin 1,8. Hau da, taula hontatikan abiatuz grafikoa egingo dugu. Horretarako betiko moduan jartzen ditugu iardatza, ekisardatza, nun ekisardatzean daukau adina urtetan eta iardatzean altuera. Eskala diferentea jarri beharko ditugu ekisardatzean eta iardatzean. Ekisardatzean jarriko dugu 5, 10, 15 eta 20, eta iardatzean jar dezagun hemen 0,5, 1,5 eta 2. Eta gutxi gora bera puntuak irudikatuko ditugu. 0, 0,5, beraz hemen gaude, 5, 1,1, gutxi gora bera, 10, 1,4, gora egiten du, 15, 1,7, baita gorago egiten du baino gutxigo, eta 20, 1,8. Beraz, taulan zeuden puntuak edo balioak irudikatu ditugu eta galdetzen dio gure buruari ea posible izango litzateken kasu hontan puntu hauek batzea. Nik uste baietz, zeta persona batek edozein adinarekin badu bere altuera. Beraz, puntuak biltzen ditugu eta gutxi gora berako grafikoa hau izango litzateke. Beraz, balio taula batetikan lortu dugu adierazpen grafikoa. Hemen berdina daukau, adibide berdina, hobeto irudikatuta, hauek dira puntuak, leheno ateratako puntuak, eta puntu berdinak batuta. Egin dezagun alderantzizko ariketa. Hau da, grafiko bat, adierazpen grafiko bat, izan da, eukita, balio taula
sortzea. X eta Y, hau da aldagai askea eta menpeko aldagaia. Hiru balio emango dizkiogu X-i, adibidez, -1, 0 eta 1, ikusten dezue X -1 denean, Y dela -1, X 0 denean, Y da 0, eta X 1 denean, Y da 1. Adibide simple hontan, egin deguna da, hemendik abiatu, hau da, adierazpen grafikotik abiatu, eta balio taula sortu. Gela bateko temperatura neurtu dugu 6 orduz eta taula batean idatzi ditugu emaitzak. Egin taulari dagokion grafiko bat. Lehenbiziko kasuan bezala, hemendik abiatuko gea, taulatik, eta grafiko bat egingo dugu. Kasu hontan, X ardatzean, kokatuko ditugu orduak, denbora, batetik 6ra, nahiko eskala handia egin dezakegu, 2, 3, 4, 5 eta 6, eta temperaturak I ardatzean, T handia, temperatura txikiena, bajuena 15 da, eta altuena 24, beraz 5 kokatuko eta hemen 10 bosnaka jungo naiz, 15, 20, 25, puntua kokatzen ditugu, lehenbizikoa 1, 15, beraz, hor nunbait kokatzen dut, 2, 18, goraxego, 3, 24, hemen hartzen du balio handiena, 3 ordu pasatzen direnean, 4, 22, zertxo bait jaisten da, 5, 21, beste zerbait, jaisten da oso gutxi, eta 6, 16. Hemen dauzkau puntuak, eta kasu hontan ere, posible izango litzateke puntuak biltzea zeta edozein momentuan temperatura bat dago. Beraz, zuzena izango litzateke, horrelako zerbait egite. Beraz, taula honi dagokion adierazpen grafikoa honako da. Eta bukatzeko, alderantzizko problema askatuko dugu, hemen ematen digute adierazpen grafiko bat, eta honi dagokion balio taula sortuko dugu. Eskinengo aldiz, X eta Y, kasu hontan ez dakigu zer dan X, ez Y, ariketa abstrakto bat da. Emango diot X-i 0 balioa, -1 eta -2 ezkarretik, eta eskubitik 1 eta 2. X -2 denean, ikusten dugu juten zaigula
i biraino. X minus bat denean, i minus bat da, kasu honetan i negatibo bihurtu da, x0 denean, i da minus bi, x bat denean, i da minus bat, eta x bi denean, i berriro bi balioa hartzen du.